Afari txoua da Galtzaundik eta Ibarrako udala Galtza komik lehiaketa antolatzen dute eta egun horretarako Galtzaundikoek eskatu ziguten ea gu sentiekintza elkarte bezala afaria antolatuko algenduken sari banaketa egunean. Afaria bai, baina ez ohiko afaria. Ez, Nafalostian, izango ja Dani Fano, Asirko Urmeneta, puntako marrazkigileak, komikilariak, beraiek marrazten daudelarik, bertxotan Xabier Silveira atxukoa, eta beste txispa mota bat, txiste kontatzen, Anartziturbe atxukoa. Denen arteko elkarrizketa improvisatu bat izango da, batek puntua botako bere modua, marrazkitik hasita akaso, edo txisteakin Anartziterbea astu balima da, bertxotan jarraitu lezake Xabier Silveirak, eta hor sortuko da, elkarrizketa umoretsu hoi, eta jendean barriak sortzeko osagai guztik izango ja. Publiko guztiarentzako, gazte eta heldu, nik uste edonorentzako aproposa. Tiketak salgai daude Ibarrako hainbat tabernetan, eta Galtzaundi Euskara Elkartean ebai badauzkagu, 22 euroren truke. Ibarrako tabernak dira Atari, Zubi Aurre, Danontxokoa, Alai eta Sendiekintza.